Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztizalsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Zaindu ezazu jauna zure herrian, Carlos Borromeo gotzai santuari oparo eman zenion espiritua. Horrela, Eliza etengabe berri dadin, eta Kristoren irudiko eginik, haren aurpegia munduari agertzeko gai izan dadin, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Filipotarrei, senideok, Kristoren pozbidea eman nahi badira zuen, eta ni agindu, espiritu batek berak elkartzen bagaitu, eta elkarrentzat bihotz errukirik baldin badugu, emaidazue poz handi hau, iraun elkarturik eta bihotzez bat, maitasun bera eta sentiera bera dituzuela. Ez egin ezer alderdikeriaz, ez handikeriaz, baizik eta apaltasunez, nork bere burua baino handiagotzat beteak eukiz, ez bakoitzak bere eginez, batak bestearena baizik, jaunak esana. Erantzun salmoa, zaindu ezazu bere bizia pakean. Jauna, nire bihotz hau ez dago harro, begiak ez dauzkat behar baino gorago. Zaindu ezazu nire bizia pakean. Ez nabil gauza handien atzetik, ni baino gorago dauden harrigarrien atzetik. Zaindu ezazu nire bizia jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesusek onera esan zien, bazkaltzera deitu zuen farisea handizki bati. Bazkari edo afari bat ematean, ez deitu, ez adiskide, ez senide, ez ahaide, ez auzoko aberatsik. Haiek ere deituko baizaituzte eta horrela ordainduko. Otordu bat ematean, deitu behartsuak, elbarriak, errenak eta itsuak, eta zorionekoa izango zera. Ordainik ezin emango bai dizute. Ordaina zintzoen berpiztean emango zaizu. Jaunak esana. Jesusek bi gauz bezala ulertarazi nahi dizkigu. Bata da, ez degula bilatu behar besteen aurrean halako txalogarri bezala gelditzea, odanak txalotzea, gauzak egitea bintzat, halako besteek gure imagina eduki dezaten edo gu gero goratu deitzaten. Baizik eta gauzak egin behar dira bihotz-bihotzetik. Ez dare, ez ginuke eduki behar lotxarik gauza onak egiteko. Baina nahi du Jesusek ez dezagula bilatu besteen txaloa edo besteen goraipamena, baizik eta bihotzetik maitasunez gauzak egitea. Eta beste bat eskatzen diguna Jesusek, erakusten diguna, beste zeo zeren ordainean egiten denak ez du balio, esan genezake, debalde eta bihotzetik egiten denak bezain beste. Eta hau da, gaurko evangelioan jarri digun ejemplua, bazkari bat edo otordu bat prestatzean ez deitu, ez auzoko aberatsak, adiskideak, senideak, aideak, baizik eta behartsuak, itsuak, elbarriak, errenak. Horiek ezingo dizute ordaindu eta horrek du
balio handia jainkoaren begietan. Jakina ez digu esan nahi, senideak eta gonbidatu ez ditzazkegunik. Baina urartarazten nahi digu askozaz ere balio handiagoa duela mesede bat egitea, mesede hori itzuli ez dezaidekunari. Ezin bali badigu mesede itzuli, mesede horrek are eta balio handiagoa dauke. Baina horrek ez du esan nahi, bueltatzen digutenei edo bueltatu dezakigutenei egin behar ez diegunik mesederik. Eta gaurkoan Elizak ospatzen du San Carlos Borromeo. Esan genezake Milanen, Italiko iparraldean, garrantzi izugarria izan duzuen santua dugu San Carlos Borromeo. Bi santu egondu dira Milanen, esan genezake bertako mentalidadea eta bertako gizartean izugarrizko eragina izan dutenak, bata San Ambrosio, aspaldin San Agustinen garaikidea, eta bestea San Carlos Borromeo, 16. mendekoa, gaur ospatzen ari gerana. Biak izan duziran, hango apezpiku eta garrantzi handioki izan zuten. Bai, Elizaren esan genezake esparruan, baita gizarte mailan ere. Hain zuzen ere, San Carlos Borromeo, bertako apezpikua eta bertako kardenala oso gizon pastorale izan duzan, Elizbarrutia ongi antolatzen saiatu zen, denen gana aiatzea, eta baita ere halako ikuspegi sozial handia eduki zuen. Hain zuzen ere, banku bat eta dena sortu zuen. Garai batean, kristauek debekatuta zeukaten interesarekin maileguak ematea. Eta konsideratzen zen pekatu bezala. Hain zuzen ere, halako pekatu bezala konsideratzen zen pertsona bat dirua utzi eta gero interesak eskatzea, bueltatzea interesakin utzi behar zitzaion eta diru berbera. Horregatik, bankuen eta eginkizuna eta Elizatik aparte egoten zen. Historikoki, aurreneko bankuk eta etzian kristauak izaten ziren judutarrak eta gehienak. Eta gero denborarekin esan genezake eta hortan Carlos Borromeo kalako ikuspegi izan duzuen, posible zela modu esan genezakeen justoan ere, gauza gehiagizkoak eskatu gabe, pertsonai laguntzea, interes pixka bat ere egitea, baita ere bestelako dividendoak eta emanez eta beste modu hortara, eta modu justoan hori ere gauza mesedegarria izan zitekeela gizartearentzako. Eta berak horregatik ere banku bat, San Carlosen bankua deitzen zitzaiona, berak fundatu zuen, baina batez ere ikuspegi sozial horrekin. Dirua behar zutenentzako behartsuei eta laguntzeko borondate hori eta lan soziala egiteko berak fundatu zuen banku hura. Ez erabat aberastu eta jendeai bere ezean kenduz eta baizik eta beste ikuspegi horrekin. Horregatik ere, bankeroen zaindaria dugu Carlos Borromeo, gaur ospatzen ari geran santua. Horregatik eskatzen diogu, bere laguntza berak izan duzuen, halako ikuspegi esan genezake sakona, bai modu espiritualean, baita sozialean ere, bere gizarteari, bere Elizbarrutiari, bere jendeari laguntzeko. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, bereziki egondu diran ekaitza eta hondamendi guzti hauetan kaltetuak izan diren guztien alde eta lehenbailen behar dituzten laguntzak jasotzeko modua izan dezaten eskar dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Julita Olano, Joakina Aldunzin, Andres Zestau, Josefina eta Inazio, Jose Mari Raskin, Inazio Barun eta familiko hildakoak, Peritzeko familiko hildakoak, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eskar ezaiogun jaunari. Entzun aitaguna bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Begira jauna begionez, Carlos santuaren oroitzapenean, zure aldarera ekarritako emaitzei, eta egizu ura bere hartzain lanean arduratsu eta onbidean miragarri egin zenuen bezala, guk ere sakrifizio honi esker, fruitu on ugari eman dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguzti du betireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oza ematen diozu zure elizari, Carlos Borromeo santuaren jaia ospatzean. Indar berria, haren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspena haren hitzez, baita laguntza ere haren otoitzez. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu koratzarre hau. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Julita, Olano, Joakina, Alduntzin, Andres Zestau, Josefina eta Inazio, Jose Mari Raskin, Inazio, Barungo eta familia, Pelizeko familia. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arren guk guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan,
Zuri aita jangoiko alguztiudun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure izan zerena, izan zure izena, etorri zure reino, egin behi zure nahian zerua zezela gurrean ere. Emaitu gaur egunotako dira, bakatu gure zorrak, bere gure zorrak markatzen gero. Atera gaitzazu jauna gaitzaztietatik nahi duzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea guzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Zue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa. Ona hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko megatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak.
dugu sakramentu honek eman dezaigula jauna, bihotzeko indarra, Carlos Santua zure zerbitzuan leial eta maitasunean gartxu egin zuen indar bera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuekin, berika zaintzatela jainko guzialduna, gaita eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Txaldeo, ongi? Ongi.